Gurera gonbidatuko dugu Virginia Pozo González, Virginia ongi etorri zu berritzegune nagusiko aholkularia zara. Eta moderatu egingo duzu mai inguru hau, beraz nor gonbidatuko duzu mai ingurura? Nirekin igo dadila Lekeitioko eskolakoa, Xabier Iturbe, Irungo Dumbo eskolatik Amaia Juaniz, eta presentazion de Mariako Yolanda Martínez zuzendaria. Tengo un jefe que vale pato. Está aquí Marian Hemendik dagoen, pero voy a hacer de portavoza y voy a dar las gracias por las limpiadoras, por ellas, las traductoras y las intérpretes, y por las madres feministas que estamos aquí, muchas. Eta feminista eta maistra batentzat, plazer bat da, eta opari bat, berdintasunez hitz egiteko ireki dugun solasaldi hau bideratzea. Eskerrik asko, hezkuntzan berdintasunagatik lan egiten duzuen guztiei. Guztiei. Eta eskerrik asko bereziki, areto honen aurrean, zuei adirazi duzuen ausardiagatik, ezkidetza lantzeak ere ausardiarekin zerikusia handia daukalako. Esan bezala, gurekin dazkau presentazion de Mariako Gasteizko Yolanda Martínez, Irungoko Dumboako Amaia Juaniz, eta Lekeitio eskolatik Xabier Iturbe. Formatua oso azkarra izango da, eta hiru galdera botako dizkiet, galdera bana erantzungo dute txandaka, txandak gero aldatuko ditugu, eta bakoitzak izango ditu hiru minutu edo erantzuteko. Ea kapazak gean, ze nik ez daukat erlojurik, ekuiko dut hortxi batillo bat, ea kapazak gean, ordua ondo eramaten, bale? Lehenengo galdera, izango litzateke zeintzuk dira zuen proiektuen jardueren esanguratsuenak. Zeintzuk dira zuen proiektuen jarduera esanguratsuenak. Animo, Yolanda. Bueno, a ber, saiatuko naiz, ea egiten dudan hiru minututan. Vale. Bueno, hemen daukatzuleta, ba, vale. Ezazteko. Bai? Bueno, nik azpimarratuko nituzke agian gure proiektuan ba, batez ere hiru puntu, bai? Lehenengoa izango zen ba, proiektuarekin ba, sortu ditugula hausnarketa eta sentsibilizazio esparru bat hori egiteko, bai? Noski formakuntza eta prestakuntza ere izango zen ba, hori, esparrua. Gero, bigarrena izango zen, bigarren lorpena edo bigarren ekimen ba, plangintzarekin lotuta dago. Esango nuke, ba, zentruaren dokumentu garrantzitsuak nolabait ba, proiektuari esker ba, lerroan ipini ditugula edo alineatu edo bueno, adostu. Bai? Orduan ba, proiektu estrategikoa, zentroko hezkuntza proiektua, hobetzeko plana, eta elkarbizitza eta hezkidetza proiektua ere. Ba, arlontan genero ikuspegitik zegin ditugu, ba, adibidez, ba, idatzizko eta ahozko hizkuntza landu, testu liburuen errebisio txikia, Marian txikia, egin dugu. Hezkuntza esparruen giro fisikoa, ba, ere kontuan hartu bai hormetan, pasioetan, zeozer ere jolastokian, bai? Eta bukatzeko, hirugarren arloa edo eremua izango zen ja egitearena, ezta? Ba, jarduerak eta ekimenak ba nolabait sistematizatzea, bai? Eta tutoretza planean ba ondo sartu ordenean ipini, bai? Eta guzti hori ba testu ingurua hori egiteko izan da proiektu globala. Hau da, ikasle, irakasle, familia eta gure ere, gure ingurunearekin egin dugu. Ikastetxe osoan lan egin dugun, bai? Gure kasuan ba, hezkuntza etapa guztiak dauzkagu presentazio de Maria ikastetxean, bai? Orduan, lan egin dugu aur hezkuntzatik batxilegora eta lanbide heziketara, bai?
Eta, bueno, helburua zen elkarbizitza eta ezkidetzarako konpetentziak garatzea. Adibide batzuk, ze ba, balorezkuntzan, ipuin kontaketan, antzerkiak, bideomusikalak, orientazio profesionala, unitate didaktikoak, beldur barik lehiak eta creo que ya me estoy pasando de los 3 minutos. Bueno, tailerugariak, barkatu. Amaia, eta zuen eskolan, Irungo eskola bai. Zein... A ber, pixka kokatzeko, gure ikastetxea bilineako ikastetxe bada, aniztasun handiko ikastetxe bada, eta motxila dun aurra asko ditugu. Orduan, eskola interesgarria da lan egiteko. Hori kontutan hartuta, elkarri bizitza ezkidetza plan bat sortu zen, nik irailean adoptatu egin dudana, orain arte zuzendaritza taldeak eramaten zuen, hau ere haien aurtsoa da. Eta, bueno, hemen adierazgarriena plan honetan izan zen batez ere, izan zen behatokia sortzea. Eta behatoki horretan, batzorde misto batek osatzen du, eta hor azkenean irakasle edo irakasleak ez diren beste eskolako langile batzuk parte hartu dezakete, guraso edo guraso delega kurtxoko maila bi urtetatik seigarren maila arteko guraso delegatuak aukeratzen dira gela bakoitzean, jangelako arduraduna eta baita ere jantokiko langileak edo gonbidatuak daude hortara, eta azkenan batzorde horretan pixkat topagune bat egiteko aukera ematen du, eta denek hausnarketa bat egiteko, eskolaren beharrak, elkarbizitza ezkidetza inguruko hortan hobetu beharreko edo aldatu beharreko gauzak aztertzen dira. Gero horri jabatean behin elkartzen dira ikasle delegatu horiek arduradun batekin, orain arte aita bat izan dena programa eramaten zuena, beraiekin gauzak lantzen dituzte, eta gero geletara eramaten da hori. Eta geletan, ja tutorearekin batera, gelan bat tutoretza lan batzuk egiten dira, eta hori batez ere izan da garrantzitsuena eta funtsezkoena. Hortikan, atera ziren, hainbeste hitz egin dugun patioen asunto, eta ez, eta orduan gure eskolan, azkenean erabaki zen, astean bitan futbolik gabeko eguna da, olimpiadak antolatu dira, hirugarren mailatik seigarren maila arte, handienak txikiei antolatzen eta, musika dantza txoko bat sortu da, txoko horretan ere letren asuntoa eta lantzen da eta zeintzen da, mentalitate hori behintzat ja lortzen ari gara, eta saiatzen gara baliabide desberdinak eskaintzen, ez izateko beti baloiaren, ez, futbolaren asuntoa. Eta gero lehenengo ziklokoak pixka txikiagoa diren horiek ere urtsintxakoak etortzen dira, euskararekin ere erronka badaukago, euskararen inguruan lanak eta egiteko. Eta beste zerbait ere garrantzitsua, benetan ere lotuta dijoana da, guk Ausarten kluba asko eta Golden Five asko lantzen dugu, dena bat datorrelako, eta gero tertulia de logiken bitartez eta irakurketa bikoteka egiten dugula, hor prebentzio modu asko dago. Handiek txikiekin hitz egiten dute, gaia asko inguruan, eta hausnarketa handiak egiten dira. Oso ondo. Eta orain Gipuzkoatik salto ingo dugu Lekeitiora, eta Xabi hartzeintzu dia zure proiektua, ez zailar duera esanguratsuak. Nik lehenengo eta bat esan behar dutena da, nina izela gizonezko bakarri gondana gaur, oholtza gain honetara, eta ez da, gipizkat, deskolokata modura naho, osea, ez pentsa, Ba, bueno, hamen entzun dugu zen gauza pilua, ze gauza asko esan dira, eta oso interesgarria gaur, ez da, nik uste dut, klabe desberdinak emon dira zela, eta bata, atzoko jardunaldi zan esan zana, ez da, azken finean, gu eskola inklusibua izan nahi dugula, ez da, behintzat, sare publikuak helburu hori dauko, ez da, eskola inklusibua izatea, eta eskola inklusibua horren barruan, nik uste dute bi zutabe dagoz, ez da, bardintasuna eta aniztasuna. Bardintasuna, hemen Marianek aipatu dau, ez da, bardintasuna gaitasun aldetik, bardintasuna seksu aldetik, maila sozial, kultura eta bar, ez? Gaur bai etorri garaila, pixkat fokua estutu egin dugu, etorduan nahi dugu bardintasuna eta aniztasuna ezkidetza edo emakume eta gizonezkoen arteko ikuspegiti, baina ez dugu aztu bihar emakume eta gizonen ikuspegi hori be gurutzatuta dagoela, ez da, arraza, maila sozial eta beste ezaugarri batzukin, ez? Orduan gu ondala urte pilua zeginean gai hau lantzen,
Eta egiza da, 2000-garren urtean, ba, ikas komunidade bihurtu gendunean, ba, horre mongen dula bebai salto handi bat, ez da? Ba, horre eredua dagoz, elkarbizitzako ereduak, eta gu horrekin ibili gara lanian, ez? Eta gaur egun gu daukaguna da, elkarrekin ditzen dugun programa bat. Eta elkarrekin programa horretan lortu nahi duguna da bardintasun eta anistasunaren arteko oreka hori, ez? Orduan gutzako elkarrekin programak osotasunean ikusi nahi dau bardintasuna eta anistasuna, ez? Eta daukoz lau atal nagusi. Atal bat dago lotuta, bizikasik edo gehiago lantzen dabena, hau da indarkeriagaz edo jasarpen eta horren irten bide elkarrizkitatuaz. Beste atal bat dago lotuta eskidetza eta sexu hezkuntza. Ni postu egin naiz Marianeka hemen aipatu dabenean ze garrantzitsua dan sexu hezkuntza, ezta? Ze gutzako be bardintasuna eta anistasuna oso ondo reflejatzen da eskidetzan alde batetik eta sexu hezkuntza beste alde batetik, ez? Gutzako horrek lotuta dago, ez? Hirugarren atal bat da sentimendu, emozio eta afektuen hezkuntza eta laugarrena da kultura artekotasuna. Orduan, gu daukagu elkarrekin deitzen den programa bat eta lau atal horiek lantzen dabena. Eta zer da programa horren oinarrian daukaguna? Bueno, batetik esan dugun bardintasun eta anistasunaren arteko oreka hori. Bigarrena izango litzateke parte hartzia. Guk hori batez be ikaskomunitate bihurtu ginean ikasi genduan ze garrantzitsua izan. Zenidien parte hartzia, eskolako begiralien parte hartzia, eskolako edozein langileen parte hartzia, gurasuen, bueno, aipatu dut, zenidiena, irakasliena, ikasliena, ez, parte hartzia hipergarrantzitsua da. Hirugarren zutabe bat gutzako programa horrek araututa egotia, hau da, eskidetza lantzen dugunean, aipatu da, emakundek aipatu da nahiko, emozioia lantzen dugunean, diputazioia, Gipuzkoako diputazioia dauko programa bat, sexu hezkuntza lantzen dugunean, badagoz, bai Kilimak zein Arimagoa da daukon programak, programa arautuak egotia asko laguntzen dau tutoriari, eta emoten da bena da sekuentzi bat, azten dana txiki-txikitatik, gure kasuan seigarren mailara arte. Eta gero, laugarren puntua gutzako oinarri-oinarrizkoa da, ni badakit beti landu dira zela gai honek zeharlerro modura, lokseti dator. Hemen trienio asko daukagunak lokse ezagutu benduan, ez da? Zeharlerro modura, eta hori oso ondo dago, baina guk horretaz gain pentsatzen dugu kurrikulunean txertatut egon behar dela. Eta kurrikulunean txertatuta dagoenean, guk adibidez hiru lausaio astero egiten dugu gai honegaz. Kurrikulunean txertatuta. Ez da kasualidadia matemateka kurrikulunean txertatut egotia. Ez da kasualidadia euskara kurrikulunean txertatut egotia. Nun txertatzen dira honako gauzak, ez da? Gure ustez, zeharka egon arren be, txertatut egon behar da. Eta gero komentatuko dut urrengo galderetan gauza gehitxu hau. Ederki. Horren berriro ere hasiko gara Xabierrekin, da bigarren galdera izango litzateke, oen joango gara koordinazioaren paperaren garrantziara. Eta orduan, koordinazio paperan garrantziaz hitz egiten degunean, zein da arduradunaren edo komisioaren edo OMR-ko ordezkariaren papera edo horretaz nahi dut horretaz berba egitea. Ba, oso ondo, koordinazioia eta parte hartzia nire ustez lotuta dagoz, ez da? Igual, gu koordinazioiari moten dut dago garrantzik ezo, baina azken finean parte hartzia da garrantzitsua, ez? Ze egitura antolatuta daukagun parte hartzeko. Eta ze egituretan jorratzen dugu zen, nik aipatu dute zen, kurrikuluneko gaiak, edo, hemen aipatu diran, patio aldaketak eta beste mila gauza, ez? Guretzako garrantzitsua da egotia talde, eragile desberdinakin osatutako talde bat, ez? Eta eragile desberdinak esaten dutenean ez dut esaten bakarrik zenide, irakasle eta ikasle. Eragilea dira eskolako sukaldarizak, eragilea dira begiraliak. Zue pentsa, zenbat ordu gure kasuan egoten dira jantokiko begiraliak egoten dira bi ordu eguerdizetan eta gara arratzaldez eskolaz kanpoko ekintzetan. Iza irakaslio baino denbora gehiago egoten dira gure umiakin. Orduan, gu txertatzen duguz guzti horiek batzordietan, batzorde misto edo lantalde misto deitu nahi zuen modura, ez? Eta hor, egiza da, badago zela koordinatzaile lana egiten daben pertsonak, ez? Gure kasuan, normala da modura irakaslio gara.
ez, koordinatzaile lan hori egiteko, ze horretarako daukagu denbora eta hor gaoz, ez? Baina ez da horren beste lan hori, baizik eta gero hori zelan zabaltzen da, ez? Ikaslien forua. Ikasleak batzen dira, hasi lehenengo mailatik eta seigarren mailara arte, 15ero. Ikasle horiek gero asanbladak dauke geletan. Hau da, da, harri bat botaten dozunean eta harri horrek egiten da bezene onda horiek modukuak, ez? Eta horregat lotuta, super barriro dino, garrantzitsua da, prestakuntza. Ez bakarrik parte hartze eta koordinazioa, baizik eta prestakuntza. Guk eskolako proiektuak alegintzen gara prestakuntzan, eragile dano parte hartzen. Eta prestakuntza egiten badugu irakaslientzat, laburtsuago badabe, egiten dugu prestakuntza begiralientzat, eta egiten dugu prestakuntza gurasuentzat, eta egiten dugu prestakuntza eskolan martxan dabiltzen eragile guztientzat, ez? Orduan, ni koordinazioa modu zabalian ikusten dut, ez? Eta horregaz lotu nahiko neukeia eskakizun bat. Eta eskakizuna da, hemen aipatu dabe, zelan eta batzuk oso figura hon erabili dabe, irakaslio fungiblia gariela, ez da? Hori oso idea, tak, ja puntatu dut, ez, kopiatu dut, ez. Eta egisa da, eta Luziak aipatu daue bai, ez da, esan daue, jo, ezke, gertatzen da plan bakotxa daukola arduberadun bat, eta arduberadun hori zubaten anean plana desagertu egiten da, da, nik izo, jo, bai, errezoia duko, ez. Eta hori oso ondo dakigu, ikastetxietan egoten garienok, ez. Orduan nik eskatuko neuket, hezkuntza sailari eskatuko neutzen, ba, denbora honetan, aldaketa asko egiten gabiltzen denbora honetan, zergatik ez dan sortzen figura bat, deitu nahi duzuen modura, inklusinoia, deitu nahi duzuen modura, baina figura bat egonkorra, egongo dana ikastetxietan gauza guzti horiek bideratzeko. Ze bestelan, hartzen dugu plantillak, begiratzen dugu ordutegiak eta esaten da, bueno, inglesekoa dauko 7 ordu, ba, inglesekoa koordinatu da ezera ez dakizen proiektu. Eziketa fizikoari sobraten jakoz besti 3 ordu, orduan eziketa fizikoak, nik uste dut, hemen dago zaurrian dagoz, baina Maria Moreno bizandale nahiko ausarta izan dalez, Marian, baneupa aprobetsatu egingo, ze ja, gitxik elditzen da jubilateko bebai, eta orduan esan aldo da zer olako gauzak, eta nik uste dut asko meseda undiz egingo leukela ikastetxeetan olako figura bat egongo bazan, ba guzti hau daukagune uolde hau aldaketaren uolde honeri pixkate bidia markatzeko eta lagungarri izango litzatek, ez da. Eta Yolanda, presentazioan de Marian, zein izan da koordinazio papera? Zergaitik izan da garrantzitsua? Bueno, ba ni atal hontan agian aipatuko nituzke batez ere, hiru egituren ekarpenak edo, bai? Alde batetik, batzorde bat sortu genuen, bai? Nolabait, lidertasuna edo eramateko, bai? Talde hau innova taldea deitzen da, agian ez da oso originala, baina bueno. Sortu zen agian proiektua garatu baino lehen, ze parte hartu genuen berritzeguneren eskuz parte hartu genuen pilotaje batean, ezkidentzan, eta nolabait guzti hori dinamizatzeko eratu zen, bai, edo eratu genuen innova taldea. Eta, berarekin hasi ginen gure errealitatearen analizia egiten, eta gero jarraituko zen, eta jarraitu egin dugu berarekin, lidertasun horrekin, bai? Eta, importantea da azpimarratzea, talde honetan edo batzorde honetan, etapa guztien pertsonak gaudela. Esan dudan bezala, aurrezkuntzatik batxilergora eta lanbide heziketako zikloarenak. Eta gainera kargu ezberdinerekin, koordinatzaileak, departamentu buruak, zuzendaria, bai? Eta oso importantea da, bigarrena, agian esan duen anpargu bezala, ordena ez duz, importantzia markatzen, baina, orden batean esateko, zuzendaritzaren babesa eta nolabait hori lidertasun hori eta laguntza beti oinarrizkoa da edo zein proiektu batean. Eta hirugarren lekuan, baina ez dauka garrantziri gutxiago, elkarbizitzarako behatokia. Ze gure kasuan adostu genituen elkarbizitzako helburuak eta ezkidetzakoak. Orduan,
ba, oso importantea zen hasieratik eta momentu hontan baita bere papera, eta bueno, agian azpimarratu egin behar da ba, kontseilu barkatu eskolarraren ezkidetzako ordezkarien papera, bere prestakuntza, bere formakuntza daukate baita, ba, gai hontan. Eta, bueno, pues seguro que me dejo a muchísimas personas, pero bueno, en este capítulo, atal hontan, koordinazioarenan, ba, nik uste dut, hiru hauek oso importanteak izan dira, ba, proiektua aurrera eramateko. Eta zuenean, Dunboan? Ba, gurenean, hemen, hainbeste gauza entzun ondoren, batez ere, zuk esandakoarekin isladatu naiz edo, eta, a ber, kontua da, bos bai, elkarbizitza eta ezkidetza behatokian batzordori dago, trimestren behin ebalatzen dira gauzak, urteko planen sartuta dago, orduan klaustroak ere bos, bere iritzia edo balorazio egin bar du eta obakuntzak egin bar dira, baina argi dagoena da, ba, hitz batzuk etortzen zaizki burura dela, koordinazioa, denbora, fungiblea. Azken finean, ba, nik esan dudan bezala, orain arte, zuzendaritza taldeak eramaten zuen hau, ba, garrantzi, izugarrizko garrantzi eman zitzaiolako gure ikastetxea ikusita, eta baina bat batean ere, bueno, pues aldaketa badago, eta ni izan naiz aldaketa horren ez, lekuko hartu dudana, eta denbora eta ni petea naiz. Orduan ba gela askotan sartzen naiz eta azkenean hemen ba koordinatzeko denborik ez dago. Gauzak aurrera eramateko, pues bai, momentu batzen batzutan Marianeko ondo deskribatu ditu klaustro batzuk, bilera batzuk. Orduan buf, zaila da, ez? Zuka balorazio bat egin dezakezu, zerbait azaldu dezakezu, jo, baina gero hori aurrera eraman behar da. Orduan, bueno, ba, zentzu horretan, nire eskolan dudan rolak laguntzen di pixka saltsera moduan hiltzeko gelaz gela, ze, zertan gabiltza, ze, hau ingo dugu, beste ingo dugu, nola zabiltza, ekarri nire materiala. Zatik gero hori, bai, OMR-ak eta taldeak eta balorazioak, bos, bai, ongi daude, baina gero hori aurrera eraman behar da. Eta dinamakari behar da, eta behar da hori, ardura dunez aldatzerakoan hori bertan beraz gelditzea, orain ere nik sentitzen dut bajoi bat bezala egon dela, beraieko sondo zaindu dute aurtsori, eta nik hartu egin dut orain, taldu da moduan aurrera eraman nahi dut, ez? Baina, bueno, ea zegurtatzen den. Zior rondo ingozula, seguro no. Saiatuko gera. Bueno, eta ea azkeneko galdera, beti oso ohikoak gaude, oso ohituta gaude honetaz hitz egiteko, eta da momentu bat ikusteko gauzatutako jardura guzti horien zen lorpen maila izan duten eta zeintzu dira aurrerantzean dituzuen erronkak. Eta hasiko gara zurekin, Amaia. Ba, zeintzu dira zuen lorpen maila ebalatu baldin baduzu, zeintzu diren erronkak? Lorpenak azkenan oinarrituta daude sinismenean, implikazioan, konstantzian eta hori, formakuntzan. Azkenean ba hori, ikastetxe publikoetan ba mugimendu asko dago eta bueno, plan hau martxan jarri zen ikastetxe honetara justu iritsi nintzenean eta aldaketa izugarriak egon dira, jende asko. Orduan nik formakuntza bat jaso dut eta nik Marian ere aldez aurretik ezagutzen nun, Nafarroan irutan edo bere hitzaldietan egondu naiz, eta iruditzen zait, hemen erronka nagusiena da, dena formakuntza minimo, ez dakit formakuntza, baina ez dakit, nire iritzia da, Marian behintzat, zure bizitzan behin entzutea. Nire oso ongeitorri zitzaidan, eta egia esan, denek esaten duguna, ni gauza pila bat egiten ditut, ni olakoa naiz, bestelakoa naiz, eta gero bat batean Marianek anekdota batzu kontatzen hasten da, eta esatu zua, jama, nik hori esaten dut, nik hori egiten dut. Amaiketoko ez duzula ekarri, eta zer, amatxo hori esango diugu, eta ai ama, ze esan dut. Osea, azkenean, gu gehu nartu behar ditugu, ba, gure, ez, gure hezkuntza hor dago. Eta gero gu gaude geletan ume horiekin. Orduan, ba hori, naiz eta testu liburuak erabili eta horiek kentzen saiatzen ibili, ba naiz eta erabili eta ikusi edo tertulia dialogikoetan gabiltzanean batzutan irakurtzen zaude zati batzuk eta irakurtzen dituzu gauza batzuk esatu zula. Ui ama, baina ohartzen ari zera, baina hortako ohartu behar zara. Eta nik ez dakit tutore bakoitzak geletan egiten ari denean ohartzen den egiten diren gauzetaz, horregatik esaten dut, formakuntza baino, Marian bizitzan behin entzun.
ponga una Marian en su vida. eta Xavier. Bueno, ni pentsatzen dut gauza bat lantzen danean, ez? Gauzak edozein esparru lantzen dugunean beti daukagu emaitzak. Ez? Eta sinisten dugunean eta hor denbora eta indarra sartzen dugunean emaitza daukagu. Labur-labur esan da gure eskolan ikusi dugu zenak, bueno, nesken eta mutilen arteko gatazka gutxitu egin dira, espazioak eraldatu egin dira. Nik uste neskak indar hartu da bela, enpoderatu edo erabiltzen da hitz hori, nik uste neskak indar hartu da bela. Eta holako ja badagoz indikadore batzuk nabarmena dira zena, ez? Baina nik horrez gain pentsatzen dut hau dala aukera bat eta postu egin naiz bai inklusio plan eta bai berdintasun plan barri honetaz, ze uste dut aukera daukagula oinen modan ipini dira zen arazo egoerak edo erronkak edo benetan lantzeko, ez da? Berdintasuna da gizarteko erronka bat, ez? Eta orduan, erronka horregaz bat egiten dugun bitxartian, nik uste dut ondo gabiltza zela, ez da? Baina horregaitik pentsatzen dut, kurrikuluna be indexa planteatzen dabe modura, atzo inklusioia eta indexa planteatzen dabe modura, badago elkartasunagaz lotzen den kurrikulum bat, ez da? Berak proposamen bat egiten da, eta nik uste dut berdintasunaren ikuspegitik kurrikulun hori hartu biharko gendula, ez da? Da kurrikulun oso arrunta, baina eguneroku, hau da, egunero ipintzen badozu Euskal Telebista eta ikusten badozu zer dagoen, zertzu gatazka dagozen mundu mailan, kurrikulun hori da indexa plantatzen da bena, ez? Eta uste dut bai pausu bat emon behar dugula, gure proiektu nagusian edo ikasi genduan eskola dela mundua eraldatzeko puntutxu bat. Ez dela burbila bat, baizik eta mundu eraldatzeko bere indartsua badaukola, ez da? Orduan, ni pentsatzen dut, gure erronka hori dela, ez da? Elkartasuneko kurrikulum bat planteatzia, eta horregaz batera eragina izatia gizartian. Hau da, gure geletatik pausu bat emon behar dugula gizartera, eta guk egin behar duguzela gauzak, gure herria edo, auzua edo, hobetzeko. Lehen aipatu dira olako, hemen emon dira pintzelada batzuk, eta ni horregaz guztiz ados nago, ez da? Gure erronka dela gizarti aldatzia, gure neurrizan, guk gezen badakigu pedagogizataz, bueno, erabili daigun hori, ez da? Erabili daigun pedagogi transformatzaile edo kritiko bat, ez bakarrik gelan lan egiteko, baizik eta gelan lantzen duguna, gero gizartereruan eta gizartia be, zati txikitsu bat badabe aldatzeko, ez da? Bale, eta azkenik, Jolanda, zeintzu dira zuen lorpen maila eta zuen urrenkoak? Ba, ez dakitea hasiko naizen lorpenekin edo erronkekin, ze, klaro, gure lorpen zerrenda, ba, olakoa da, baina nik uste dut, naiz eta txikia izan, ba, importanteak dira ematen diren pausu guztiak, ez da? Lorpen guztiak handiak dira. Orduan, esango dizuet edo kontatuko dizuet. Bueno, nik uste dut agian importantena sentsibilitatea lortzea izan da. Bai? Eta horrekin adibidez, ba, lengoaia, bai? Edo hizkera, ez da? Gero ere, ba, arazoen konponketa, ba, generoren ikuspegitik egitea eta kontuan hartzea. Gero ere, zeharkako proiektuak eta nolabait da, ba, kurrikulumean sartuta izatea, bai? Eta gero agian ba, ekimen batzuk denok egiten dugunak, baina ja sistematizatu egin dugu martxoaren 8 edo azaroren 25 edo ba, ezakit, ba, behintzat Gasteizen elkargune batzuk izan dugu, ba, Women in Progress, olakoak, ez da? Gero ikastetxean egin dugu urtean behin koedukazion bizerekin aztea, bai, orduan hori mantentzen dugu, ba, adituekin tailerrak, baina oraindik ba, asko geratzen da egiteko, eta erronka agian importantenak nik uste dut direla, ba, bueno, ja, aipatu da, ez da, nola erakartzea familiak, bai? Eta gero, bueno, ba, behintzat lortu duguna mantentzea, bai ikasleekin, bai irakasleekin, bai, ba, etengabeko prestakuntzarekin, lehen aipatu dena, eta, bueno, ba,
asko dago egiteko oraindik, baina bueno, bidean gaude. Oso ondo. Abian. Abian, bai. Eskerrik asko irukote. Adituek diote, historiaren, feminismoaren laugarren olatuan esote gauden, beraz, nire gure partetik, ea, eltzen diogun ausardiari olatu horreri, eta surfeatu dezagun berdintasunerantz. Eskerrik asko.